ikastolen elkartzea zerbitzu enpresa bat dela esango genuke, ikastolen zerbitzura dagoen enpresa bat, eta zerbitzu horiek anitzak dira. Izan daitezke prestakuntza aldetik egiten ditugun eskaintzak, ikasmaterialak ere sortzen ditugu ikastolei eskaintzeko, eta abar. Eta aldi berean, nolabaiteko aholkularitza pedagogikoa ere eskaintzen digu, berrikuntza momentu honetan, beraiek ere ziurtasun bat izan dezaten. Horrez gain, baita arlo akademikoan eta juridikoan ere, ikastola bakoitzak dituen beharraren arabera, saiatzen geha beraien bide lagun izaten nolabait, ezta? Izan ere, ikastolen elkartea kooperatiba bada, bigarren maila kooperatiba bada, eta ikastolak beraiek dira gure bazkide zuzenak. Nik uste dut, Mondragon Unibertsitatea eta ikastolen elkartearen, eta ikastolen, askotan elkartearekin eta ikastolekin ere lan zuzena egiten dute, ez? Uste dut, ikerketa esparruan aliantza estrategikoak diela, hau da, ikerketarako aukera unibertsitateak eskaintzen du, eta ikerketarako gunea ikastolen elkarteak eta ikastolek eskaintzen dute. Eta beraiek ondoren, beraien ikerketatik eratorritako ondorioa gurekin partekatzerakoan, guk ere hortik informazio oso aberatsa eta esanguratsua jasotzen dugu, nun gauden eta norantz joan behar dugun, ez? Elkarlanean jarraitu behar dugu, hezkuntza eredu berri bat irudikatu behar dugu elkarrekin, eta hortarako aukera paregabea dakagu UESI fakultatea eta ikastolen elkartearen arteko lankidetzan. Hezkuntzan hezitzaile irakasle izan nahi duen edonork kontutan hartu beharreko gauza bat izango litzateke, momentu honetan ikasten ari den hori ez dela sekula bukatuko. Hau da, etorkizunean ere, denbora guztian, erronka berriei aurre egiteko prestatzen jarraitu beharko duela.